Ondorengo bideoan, Irisbox neurketa postuaren azalpen tekniko labur bat egingo da. Helburua da, sarrera bezala balio dezala Irisboxaren nondik norakoen ideia bat egiteko. Irisboxa optika darabilkien neurketa postu bat da, eta hor ikusten dugun ezkerreko estazio vertikala eta eskubiko biraketa estazioa, bi horiek konposatzen dute makinaren langunea. Makinaren ordenagailu nagusitik SMV softwarea sartuko gea, Solid Machine Vision ikustezun bezala, eta bitartean azalpen gehiago. Eta hori guztia dago lente egokikin egokituta hardwarea, kasu honetan lente telezentrikoa dira. Egin nahi diren neurketa mota hauentzako egokienak direnak. Kasu honetan makina pentsatuta dago, bai pieza txikientzako eta baita ere tamaina ertainako piezak abarkatu ahal izateko. Hori izan da, lortu nahi zen neurketa rangorako egokitu den zerbait. Softwareak hemengo itxura dauka, orain bertan erderazko moduan daukagu, eta goiko barran hortik aukeratuko dugu ze programakinan egiten dugun, ze langilea ze modutan, ze privilegioekin sartzen da lanera, adibidez, orain bertan operario bezala dago, honek esan nahi du, programak exekutatzeko aukera izango duela bakarrik, baina baita ere, editore privilegioekin sartzea aukiko dugu hemendik. Ezkerretan daukagu visor de mensajes deitzen dana, eta baita ere programak lantzen ari garenean, mezuetaz gain, baita ere programako zuhaitza hor ikusiko dugu, erdigunean irudiekin zerikusia daukana, baita ere irudien gainean gero programak lantzerakoan bertan jardungo gara lanean, eta eskuinaldea dagona da aukera desberdinetarako sarrera. Ondoren, egingo duguna da programa bat kargatu eta exekutatu. Orduan, ezkerreko ikono hortara joan da, aukeratzen dugu ze programa erabili nahi dugun, ze pieza neurtu nahi dugun, eta kasu honetan, aukeratu duguna da tutu dean hitza. Presto daukagu programa, eta kasu honetan exekutatzeko zer egin behar dugu. Ziklo izeneko erlaitz horretara joan behar dugu. Ziklori eman aurretik, fijatuko gea, ea nola dagoen goiko mezua auto horren ezkerretan dagona, eta kasu honetan ready esateko prest dagola. Hori bai, estado barruan, error mezuekiko bagenu, preparado edo ready ordez, reseteatuko genuke reset ikonoan. Beraz, exekutatu lehike. Exekutatzeko lehenbizi identifikatzeko eskatzen digu, orduan ikasle bat izango bagina bezala jokatuko dugu. Mikel 2024-06-14, gaurko egunan identifikazioa jarri diot nire exekuzioai. Ok, ematen diogu, eta kasu honetan mezu bat agertzen zait, hor esaten dit, ze estaziotan prestatuta dagoen lehenbiziko urratsa, orduan estazio vertikalea jartzeko eskatu dit, eta jarri orduko pieza niko kei ematerako noski pieza bertan euki behar dut, jarrita toki egokian, eta exekutatu du, eta lortu du irudi hori. Exekutatu du, eta kasu honetan, piezak programak eduki gehiago dauka. Horregatik, siguiente hori keinuka daukat play itxurako erlaitz horrekin, horri emango nioke orain, eta eskatuko ditena da, urrengo posizionamendua nola izan behar duen. Orduan, pieza estazio vertikaletik hartu, eta eramango nuke biraketa estaziora. Une jakin honetan, programak esaten dit ze estaziora eraman, eta baita ere azaltzen da posizion dion horretan, guk posizionamenduari jarritako izena, eta normalean izen horrekin programa exekutatzen duenari lagundu behar diogu ulertzen ze posiziotan jarri pieza. Kasu honetan, buruz bera jarri behar degula, hori da argitzen duna, eta hegalak gainean. Horrek esan nahi du, atzaparren gainean jarri behar diala hegalak. Ondo, siguiente hortan klikatu ondoren, ok ematen diogu mezuaren lehioari eta exekutatu egiten da. Kasu honetan, exekuzioan dena perdoi barrun ateratzen ari denez, dena berde ikusten da. Zerbait gaizki balego, gorriz azalduko litzake, ok horren azpian, zekota dan utxe egindura. Ados, eta ikusten denez, siguiente oraindik kinuka. Hori da, beraz, hirugarren fase bat esan nahi du falta zaiola piezari, exekuzioarekin bukatzeko, eta orduan egingo duguna da pieza askatu, mezuak eskatzen diten bezala pieza buruz gora jarri, kasu honetan intuiziogatik atzaparren artean harrapatuta jarri garden noski, mugitu ez dadin, eta behin lotuta
eman, eta ejekutatu da neurketa. Bukatuta dago pieza neurketa, eta zuzenean automatikoki txostena agertzen zait. PDF bat sortzen du softwareak, eta PDF honek, nik eskatutako kota guztien kontrola egiten du, eta baita ere, komentatzen ginuna, hau dena prestatuta dago, balorazio txantilloi baten bidez, zenbait kotari balio bat emateko piezaren nota izango denari begira, guzti hori personalizatu da bere garaien programa egitean, eta hemen ikusten da, kasu honetan, ikasleak ze emaitza lortu duen. Ikusten denez, kota guztik beltzez daude, esan nahi du perdoi barrun daudela, eta azkenen ponderazio bat egon da hor, eta kalkulatzen da nota. Kasu honetan ikasle honek, pieza honetan 10 bat atera du. Demagun orain, egin nahi duguna dela, bigarren pieza bat neurtu, eta bigarren pieza hau neurtzeko, prozedura berdina, noski. Izena jarri, pieza identifikatu, kasu honetan P02 jarriko diot izena, piezari, bigarrena dalako. Eta, bain nahi dutena ikustea da, kotan bagizki baldin badago nola ikusiko dan. Orduan, kasu honetan, estazio vertikalean jarriko dugu lehenbizi, eskatzen digun bezala. Eta, badakigun bezala, estazio vertikalen irudi bakarra hartzen du, nahikoa dalako. Eta era berean, ari garena neurtzen, kasu honetan, batez ere da alderik aldeko zulo hori, hori ezin delako biraketa estazioa neurtu. Berez, estazio vertikalak pentsatuta dago pieza prismatiko neurtzeko. Baina, azken finean, ematen diguna da malgutasuna piezatan eraguzitako gauza neurtzeko. Kasu honetan, alderik aldeko zulo hori neurtu ahal izan dugu estazio vertikalai esker. Ze gehiago, behin biraketa estazioan gaudenean, lehenu ez dugu aipatu, irudi mordo bat hartzen ditu softwareak, hor ikusten da 78, segun nola konfiguratzen dugun biraketa estazioa, eta pixka bat nola jokatzen duen ulertzeko, interesgarria da esatea, ni programatzeko garaian, esatea daukatela, biraketa estazioan hartzen dituen irudi guzti horien artean, agian bakarra nahikoa da pieza txartzat emateko. Azkenen hori da, segun eta nola konfiguratzen dudan programa. Oso zorrotza izan nahi bat, honela ingo nuke. Bakarra aski, pieza txartzat emateko. Edo agian bataz besteko bat egin, eta bataz bestekoa perdoi barrun baldin badago, ontzat ematen da. Azkenen erabaki horien metrologon arabera izango dira, eta gure kasuan irakasle bezala, ikastetxe baten agian komeni zaigu bataz bestekoakin jokatzea, ez? Eta bigarren exekuzioa gozatuta, hor ikusten da nola kota bat perdoizkanpo dagoen, eta hori dela eta puntu bat gutxiko dauka pieza honetan ikasleak. Azkenen helburua zanik, modu laburrean erakustea nola erabiltzen den makina. Hau erabiltzaile gisa izango litzeke. Egia esan, azalpena osatzeko orain faltako litzatekena da, ikustea pixka bat nola programatzen den, eta hola, baina, 10 minutu ordu laurdeneko aurkezpen batean, ez dago dena sartzerik. Honi buruzko kuriositatea baldin baukazue, kontaktatu gurekin, edo agian baita jarriko dugu gure YouTube kanalean edo azalpen txiki bat, honela ideia zehatzagoa eukiko zue, ze implikatzen duen makina honekin laniteak. Bestela esan behar, oso gustora gaudela proiektuak izandako emaitzakin, ambiziosoa zan, baina, bete dia eskakizunak eta espektatibak, eta ez da gutxi. Esan behar, proiektua oraindik evoluzionatzen jarraitzekotan dala, alde batetik, ze hobetua badauka, txostena adibidez, hobetu nahi dugu, orain txosten hori oinarrizko PDF bat ateratzen du, pixka bat itxura zaharkitua daukana, hori itxura hobetu nahi dugu, informazio gehiago atera dezala, perdoi muga, kaima gauza. Gero, tailerreko sistema digital nagusi horren softwarean integratzea faltako zaigu zuzenean emaitzak bidaliz. Azkenen gauzak erritmo bat daramate, eta pixkanaka jungo era hori dena lotzen eta lortzen. Hori da, beraz, eskerrik asko eta ondo izan.